Oier, Nafarroko Antzerki Eskolako holtzan gaude, etxean bezala sendituko zara? Bai, urte batzuz nire iaia bigarren etxea izan zen eta estimu handia diot. Bai. Zenbat ordu, igaro dituzu hemen? Ez dakit, desente, bai ikasten eta gero baitare lanean beste horren beste bai. Izan ere, arte dramatiko hemen ikasi zenuen. Zer du holtzak, ez honek zehazki baizik eta holtzak kontzeptu bezala zu horren beste erakartzeko? Jo, ez dakit, badu zerbait oso potentea, ez? Nirea forma eman diot edo zergatia eman diot nik uste dut ja heldutasunean, ez? Baina txiki-txikian nintzela aurreskolan nengoela, Iruñako udaleko aurreskolan, kontatzen zuen amak, nik ez dut irudi handirik, baina antza etengabe joaten nintzela mozorroen txokora eta margotzeko txokora, ez? Eta maskaraekin eta izugarri disfrutatzen nuela, ez? Uste dut, zegoela zerbait hor, hasieratik, ez? Iaia jaio nintzenetik erakartzen ninduena mundu honetara. Oier, estalkeatu zaitut, elkarrezketa prestatzeko, aztarka ibili naiz hor zure sare sozialetan, eta Facebookek zenioen oholtzara salto egin aurreko uneak magikoak direla, gutxune erraldoi baten aitzinean sentitzen zarelako. Bai, oso kuriosa da, ez? Uste dut, aktore guztiok sentitzen dugula hori, ez? Azken segundu horietan halako amildegi batean, ez? Atera baino lehenagoko amildegi horretan, eta badu osotasunetik eta ustutasunetik asko, momentu horrek. Hori galdetu nahi nizun, zer egiten zaitu, erakarria ala usatu? Biak, nik uste dut oso kontraesankorra dela, ez? Sentipen hori, alde batetik esaten duzu, zegogo has dadin, eta bestetik zergatik sartu naiz ni movida hontan, ez? Bada oso sentimendu zaila esplikatzeko eta nik bizitzan beste inon bizi ez dudana. Ilustratzaile ere bazara? Paper zuriak ere badu horretatik? Badu, beste leku batetik edo beste era batetara, baina badu ere bai, ez? Proiektu baten aurrean zaudenean eta arkatza edo rotulagailua eta paper zuria duzunean, nondik hasi, ez? Baina badu beste aldagai bat dela zu normalki bakarrik zaudela etxean, eta hasi eta buka eta berriz hasi eta papelerara bota edo egiten alduzula behin eta berriz, ez? Antzerkiak ordea orain hasi eta amaiera arte gaur eta hemen gertatzen da, ez? Aipatu ditugu arte dramatiko ikasketak, arte ederrak ikasi zenituen Bilbon, hainbat ikastaro eta hainbat master egin dituzu. Egungo gaztek zenbat ikasketa azkenean lanpostu prekario ziztrin baldortzeko. Hala da, ez? Txikitan esaten ziguten ikasazu eta izanen duzu lanpostu on bat eta ez da inoiz heldu hori, ez? Ez gu artearen munduan bizi garela, baizik eta oroa, ez? Bizi galdetu nahi nizun, zera belaunaldi bezala, ez? Ikaragarria da. Bai, izugarria da, ez? Zenbat prekarizitate dagoen eta gure belaunaldiko 86an jaio nintzen, baina gehienok, funtzionarioak aparte, gehienok horrelako lanpostuetan ibiltzen gara, ez? Denboraldi baterako, hilabeteka, urte batzuk, eta gainera badugu olako green bat, hau ere belaunaldiarena da, ez? Etengabe leku ezberdinetan egotekoa, ez? Orduan bi gauza horiek batzen dira eta denetarik egiten dugularen sentsazioa daukatu. Dena dela, belaunaldi prekario bateko partaide izan da, apustu egin duzu bidirik prekarioenetako baten alde, zer moduz dijoak izu, zer moduz zabiltza? Batzutan ongi, beste batzutan ez hain ongi, ez? Baina oroar pozik bizi naiz, eta bizi naiz gustoko dudan hori egiten, eta uste dut munduari egiten adiodan ekarpen politena eta ondoena egiten. Esan dugu aktorea zarela, zuzendaria ere bai, antzeslanak edo arte drama ikuskizunak sortu dituzu, margolaria zara, ilustratzailea, txapelasko buru bakarrerako, hitz bakarrarekin definitzeko, zeure burua eskatuko banizu, zer esanen zenuke? Jo, beti kostatzen zait, azken aldian esaten dut, aktorea eta margolaria, edo marrazkigilea, baina zaila da, etiketa horietan ere, ez dakit, guztiz eroso ez dakit sentitzen nahi zen, ez? Gero Josu gure errealizatzailea jarri beharko du kairunean zerbait. Hori jardezala, ez daukat besterik, ez?
batzutan etiketak behar ditugu, gauzak enkajonatzeko eta ulertzeko, baina badute beraien pozoia ere bai. Ez da zehazki etiketa bat, baina elkarrizketaren batean, esan dute, sareak estalkeatu ditut, baina horretaz egin elkarrizketa hainbat asko irakurri ditut, eta horietako batean zenioen zuri egiazki gustatzen zaizuna kontatzea dela, kontua kontatzea dela. Bai, esango nuke hori momenturen batean eta azpimarratzen dut orain ere bai, ez? Bai, da kontatzea eta da nik behin eta berriz esaten dut ere nire burua ulertzea, ez? Realitate indefinitu honetan, arrakala bat irekitzea ikusi ahal izateko zer naizen edo nor garen edo zer garen eta non gauden eta zertarako gauden hemen, ez? Eresian arte drama ikuskizuna sortu berri duzu, hori taularatzen ari zarete han eta hemen, doluaren inguruko gogoeta da, zure ama hil berritan sorturikoa, hor bada ere, zeure burua ulertzeko behar bat alako une larri batean? Bai, esaten dudanean nire burua da nire burua eta gertatzen zaidan guzti hori, inguratzen hauen guzti hori, ez? Amaren dolua oso dolu potentea da. Ez dakiten handiena edo dolu bakoitza mundu badelako pertsonaren arabera eta maite genuen senide horren arabera. Baina uste dut ama hiltzeak baduela bai emozionalki eta bai simbolikoki karga oso potente bat, ez? Eta bueno, hortik abiatu nintzen hainbat praktika burutzen, hainbat praktika artistiko eta momentu bat heldu zen esan nuena, jende gehiagorekin egin nahi dut, lankideekin prestatu nahi dut eta modu publikoago batean barreiatu, ez? Eta ez ariketa pertsonal bezala, baizik eta ariketa kolektibo bezala, azkenean aztertu duzue, 21. mende honetan, ze ritu dauden doluaren inguruan, hori izan daiteke, ez? Identifikatu dituzu eta horien inguruan pentsatu duzue. Egin ditugu ere, nolabait ondare gisa jaso ditugunak gure herrian, ikusi aztertu zer egiten zen garai batean, baina bereziki kezka edo arrangura nagusiena izan da zer egiten dugun gaur egun, ez? Heriotzarekin eta doluarekin, ez? Eta egiazki oso espazio murritza eman diogu gure jendartean eta kezka horrek eraman gaitu, eraman ninduen eta eraman gaitu lantalde osoa hortik bideratzera pieza. Fededunak ezkarenok ez dut egun premia handia, ez da? Horretan pentsatzeko, errituak identifikatzeko eta baita sortzeko ere, nik uste dut niku mezurtz gaudela, ez da? Izugarria. Diosal horren nunean. Izugarria da, ez? Oso estandarizatua dago, baita ere globalizazio eta kapitalismoaren ondorioz, ez? Dolu errituak batean transakzio ekonomiko baten araberakoak dira, 48 ordu tanatorio batean, hortik atera, eta ematen duia da doluan dagoen pertsona osatu behar dela, ez? Horren ostean. Eta errealitatea bestelakoa da, ez? Eta behar ditugu, agian garai batean, gure komunitatean, gure herrietan, gure laguntaldeetan eta familietan, bazeuden mekanismoak eta errituak, ez? Ez du esan nahi errituak egiten ez ditugunik, ze errituak etengabe egiten ditugu gure bizitzan, esnatzen garenetik, oheratzen garen arte, baizik eta agian doluari zuzendutako errituek oso leku txikia okupatzen dutela gaur egun, ez? Horrek dakarren, nire ustetan, horrek dakarren, utxune handi eta gabezia sozial eta emozional kolektibo handi batekin. Mamiaz ari gara, baina azalaz ere hitz egin beharko dugu. Esan duzu, elkartu nahi izan zenula artista gehiagorekin, denak ordea, ez ziren aktoreak, Eneko Gil dantzaria dago, gero Belen Cruz aktorea, eta artedrama pieza bat egin duzu, ez da? Artedrama esan da, Anderlipus datorki gogor automatikoki, baina akaso, gure entzuleak edo gure ikusleak goi mailakoak dira kulturalki, ia guziek jakinen dute zertaz ari garen, baina despistaturen bat baldin badago artedramarena zer da, nola definituko zenuke? Nik definitu baino Antxon Lukuk definitzen zigun, ez? Libertimenduaz liburuan, eta hor batzen bereziki Nafarroako antzerki herri ohituretan, ez, etorri zaigun forma da, ez, non dantza, antzerkia, hitza, bertsoa, kantua nahastu egiten diren, ez, eta arte forma horri
era komunitarioan eta plazan egiten den arte forma horri arte drama deitu zion, ez? Eta hortik tiraka, eresiak badu horretatik, ez? Bada ikuskizun... Eresiak ziren, hildakoen omenez, abesten ziren bertsoak konparazioa. Hori da, gehienetan emakumeek kantatzen zituztena gainera, eta ziren plañidera moduko batzuk, baina kantuan egiten zutenak, ez? Eta orduan ideia horretatik tiraka egin dugu ikuskizuna, ez? Eta interesantea iruditzen zitzaidan, disiplina ezberdinetako jendea batzea eta ikustea nola egiten algenuen, antzerkitik gertu zegoen gauza bat, baina herritutik bazuena ere bai, ez? Zaldi urdina egitetik zentozen, orain eresian, beldur zara, zera, enkasillatzekoa edo humorista, humorezko, komediazko roletan kateatzekoa? Ala bedi, enkasillatuko nindute behintzat ezaguna naizenaren seinale ez dakit. Baina Biantzeslan oso interesgarria, bi obra, bi ikuskizun oso interesgarria, baina gaiari dagokionez oso gogorrak. Zaldi urdinean nire pertsonaia argi izpi bat zen iluntasun guzti horretan, eta oso pertsonaia polita zen, Jonen pertsonaia, erabat hori argia zen, ez? Hemen aldiz beste kode batzuetara joan gara, eta beste gauza batzuetara ez, ez dagoen hain beste pertsonairik, eta gehiago gu gara, ez, holtzan. Baina beti dugu beldur hori aktoreok, ez, egiten duguna zepaituko gaituzten. Baina egiten ez badugu, ezin gara bizi, ez, orduan, ez dakit, ala bedi, enkasillatzen banaute, enkasillatu nazatela, baina... Ezaguna zaren seinale. Hori ziur. Este kontu bat, eta da, Euskal Antzerki gintzan, nolabait esateko, arrakasta komediarekin lotua dagoela ertxiki. Euskal Herrian eta oro har. Eta kanpoan ere, bai. Errezagoa egiten zaigu agian, parrera joatea, ez? Bestelako sentipen eta emozioetara baino, ez? Baina, errezagoa edo atseginagoa edo ez dakit, ez? Baina, uste dute Euskal Herriak baduela horretaz asko eta komediaz, eta nik komedia izugarri gustuko dut, eta lan egin dut asko komedian. Bai, eta komedia zale amorratua naiz. Deitu nahi baduzu ez, zera kastinen batera, horretaz ere badaki, eta horretan ere hona da. Baina uste dut ere publikoa oso eskerronekoa dela bestelako gauzak ikusten dituenean, eta bereziki uste duguna, baino inteligenteagoa eta atseginagoa dela publikoa, daukagun ideia horretaz baino, ez? Generoz landara, zure elkarrizketetan irakurri dut beste historio bat, da, zure irudikoz Euskal Antzerkigintzaren bete beharra dela Euskal komunitatearen kode komunak identifikatzea eta sortzea. Bai, ze egiazki bizi gara komunitate zatitu batean, komunitate jazartu batean, baina segitzen dugu komunitate bat partekatzen, ez? Beste komunitate asko partekatzen ditugu, ez? Hau oso ikertua dago, ez? Baina esferak sortzen ditugu, ez? Harreman esferak sortzen ditugu soziologian edo identifikatuko luketena. Baina bat bada euskaldunona eta euskaraz hitz egiten dugunak eta euskal kultura nolabait bizi dugunona. Eta behar ditugu kode amankomunak ebatzi zaizkigulako, ez? Eta behar ditugu berreraiki, bersortu, bereziki 21. mendean ere, bestelako desirak eta nahiak ditugulako. Eta Heriotzaren gainean, kode komunak dauzkago, izan ere, udalbiltzaren eskutik ondu duzue edo mustu duzue eresian, eta aukera izan duzue leku batean eta bestean sortzeko, eta taularatzeko herri batean eta Euskal Herriko beste puntan, eta ze ondorio atera duzu? Komunak dira gure kodeak? Bai, egiazki baditugu bereziki simboloen alorrean, oraindik badira simbolo oso potenteak, ez? Elizarenak kenduta, ze asko pentsatuko genuke elizarenak direla, ez? Baina badira, ez, lurra, lorea, ura, sua, elementu guzti horiek oso presente daude, Heriotzan, Doluan, gaur egun ere bai, ez? Eta bestelako simbolo asko, ez? Eta herrituei dagokienez ere bai, ze guke ikuskizunean ere, galdetzen diogu jendeari, eta webgunean ere bai, ia
gutako norbera hiltzen denean nolako despedida nahiko luken, ez? Eta harrituko gintuzke zenbatek antzeko oso gauzak planteatzen dituzten, ez? Eta da, lagunak elkartzea, jatea, musika jartzea, kantatzea, dantzatzea, festa bat egitea, guzti horiek dira, amankomunean mantentzen ditugun kodeak eta errituak, ez, azkenean. Euskal antzerkigintzaz, katramilatu naiz birritan, eta ez zuitzait gertatzen, Euskal antzerkigintzan, edo horri buruz ari ginen, eta zure elkarrezketetako batean irakurri dut, loraldi batean dagoela, hori zenioen pandemiaren aurretik. Orain berriro sinatuko zenuk, esaldi hori? Nik uste dut baietz. Nik uste dut loraldi batean dagoela, horrek dauzkan konsekuentzia guztiekin, ez? Batean jende asko gaude euskarazko antzerkia egiten eta hori oso poztekoa da. Agian nik eskatuko nuke publiko gehiago etortzea, ez? Ez da gutxi etortzen, baina beti ongi etorria da, ez? Eta uste dut baietz, badagoela hitzetatik ekintzetara pasatzeko nahi guzti honetan, euskararen alde egitetik, euskaratik egiterako nahi guzti honetan, antzerkigintzak ere pauso nabarmen bat eman duela, ez? Eta evidentzia bada zenbat konpainia, zenbat antzezlan euskaraz dauden, eta atzetik zenbat gazte formatzen ari diren antzerkigintzan euskaraz egitera datozenak, ez? Oraindik ez dugu hitz egin ilustrazioaz, eta horretan ere badiar duzu ariketa matematiko artistiko bat jarriko dizut. Zer daukate komunean, herri berriko antzerki jaialdiak, Durangoko azokak eta herria aldizkari politikoak? Hiruetan nire marrazkiak presente egon direla, ez? Hori esango nuke. Baina marrazkiok alde batera utzita, topatzen alduzu gutxieneko izendatzaile komuna? Jo, ez zaila da, ez? Esango nuke, ez dakit, zaila da. Esango nuke, hiru gauzak nire realitatetik gertu ospatzen direla, ez? Eta horrek agian eman didala giltzarria zer nolako marrazkia beharko zuten topatzeko, ez? Eta gero, akaso tontakeria bat, edo ez, zergatik horren beste zulo, leio eta aulki zure ilustrazioetan? Askotan galdetzen didate, eta nik neuk ere ez daukat erantzun argirik. Bada bulkada bat alde batetik, autoestetiko bat bestetik, eta bada nire imaginario propioan txikitatik dauden gauza batzuk, ez? Aulki pilo bat ikusten ditut amonaren etxean, herrian, leioak etengabe hemen aldezarrean bizi izan naiz betidanik, ez? Eta leioetatik ikusten ditugu beste teiatupeak eta mendiak eta zeruak. Ez dakit bada zerbait nire irudien unibertso horretan oso presente dagoena. Esan enuke, loraldi ez hitz egiten hasita, ilustrazioan ere halako loraldi baten aitzinean gaudela, Euskal Herri osoan, baina akaso bereziki Nafarroan? Bai, bada olako loraldi bat, ez? Arrazoi ezberdinak egonen dira, ez dakit zeintzuk diren, baina egiazki jende desente gaude agian, ere sare sozialek eta gaur egungo komunikatzeko erek eman digute ere gauza guzti horiek askoz eskuragarriago eta ezagunago egiteko parada, ez? Eta horrek ematen digu ezagutzeko hainbat ilustratzaileen lanak, ezagutzeko aukera. Esan enuke gainera, ezaugarri komun batzuk edo estilo antzeko bat ere badagoela edo gehiegi esatea da. Bai, nik uste dute egiteko manera bat edo elkar ulertzeko manera bat egon daitekela, ez? Agian generazio oso antzekoak gaude, tarteko, eta uste dut munduaren ikuspegiaz eta gure herriaz dugun ikuspegian gauza asko komunean ditugula, bai. Belaunakide moduan zeintzu aipatuko zenituzke denak ez dugu eginen zerrenda hola erabateko bat, baina gertuko bezala zeintzu sentitzen dituzu? Ilustratzaileak? Bai. Jo, piloa daude, baina Leire Urbeltz, bai, zalantzari gabe uste dut, Iruñak eman duen marrazkigile onenetakoa dela, zalantzari gabe unibertso propioarekin, Miren Asiain ere oso gertukoa dut,
Zakit, badira batzuk, orain... Bueno, horretziko esan dut askoz gehiago dira eta inork ez dezala gaizki hartu. Baina erreferentez galdetzen hasita, zer jolas gaitezen horretara, aktoreen artean erreferente bat, ez da, Arristian Ander Lipus atera da, ez da, hori edo beste bat aipatuko dira. Bai, hombre, Ander Lipus... Maisu ere izan duzu, ez da? Bai, eta estimu handiko laguna eta kidea dut, eta zorionekoani berarekin lan egin izan dudala eta asko ikasi, ez? Eta Euskal Herrian beste asko ditugu, ez? Simun Puig, edo Irai Elias, edo, bueno, aktore paregabeak ditugu. Gehiago galdetuko dizu. Zuzendari bat? Zuzendari bat, zineman zariko bagina asko gustatzen zait Lars von Trier, iruditzen zait fenomeno. Eta antzerkia zariko bagina? Eta antzerkia zariko bagina, komplikatua, hor utziko dugu. Hor utziko dugu. Bai, gaina gertukoak aipatzen hasita gero. Bai, gero ez didate lanik emanen. Ederki, galdera hola zeharkakoa, inorra aipatu baina, zer dago, etxaigoren bat edo horrela? Nik ezagutzen ez dudana. Egoek beren pixoa daukate. Bai, hori beti, baina ni oso ongi moldatzen naiz profesioarekin uste dut. Azkar, telesail bat? Telesail bat esango nuke Succession, iruditzen zait brutala. Eta pelikula bat? Eta pelikula bat, zalantza handiak ditut, baina topiko espainol batetara joango naiz, eta esango nuke Todo sobre mi madre, Almodobarrena. Iruditzen zait, borobila ikusten dudan aldi oro. Berriki azkena ikusi dut eta gustatu zait aspaldiko partez Almodobarrekin egiaren aitortzeko etxita. Aizuta zure elkarrizketetara itzulita marmolean zizelkatzeko moduko esaldi bat topatu dut eta da euskara militantziatik atera behar dugu euskaraz bizitzeko eta sortzeko. Bai, eta berri zizelkatuko nukeenik noski militantzia behar dela bizitzan borrokatu behar ditugu gauzak bestela inork ez digu deus ere oparituko ez. Baina iruditzen zait euskararen alorrean geroz eta konbentzituago nago eta gainera askok esaten dugu eta diogu eta etengabe errepikatzen da aldarrikatzetik ekintzetara, ez? Hitzetatik ekintzetara, ez? Pasa bar garela, azkeneko korrikak esaten zigun bezala, ez? Eta horretan uste dut hasi garela eta bide oparoan. Hori esan barrizun, ez da? Laba elkarte sorberria, Gazteluko plazako Laba elkarteak, iaia hori bera aukilezake zizelkaturik sarreran. Erabat. Eta Laba bezala, beste 11 esperientzia Euskal Herri osoan, ez? Iruñan bertan, Iruinkokoa, edo musika munduan gertatzen ari den guztia, edo literaturan, edo bertsogintzan, ez? Bapatean, bertso munduak heldu dio erronkari eta 21. mendeko unibertsoa eraikitzen ari digu. Jarrezagun fokoa, literalki, foko mordoa baitaukagu hemen, Nafarroa Antzerki Eskolan, Iruin herrian, aipatu duzu, ezta? Iruinkokoa, Labasarea, nik berezikin abarmenduko nuke Iruin herriko musika estenan gertatzen ari dena, zergatik gertatzen ari da hau guzi hau? Ez dakit, zergatiak beti dira komplikatuak, ez? Agian urteen poderioz jakingo dugu. Kontua gertatzen ari dela, ez? Eta nik uste dut horri begiratu behar diogula. Zerbait, evidentea da, gertatzen ari dela. Eta gertatzen ari da oso modu, uste dut, sanoan eta harremanetan oinarritua, euskaraz egiten diren harreman horietan, ez? Ze inork ez du erabakitzen euskaraz kantatzea edo antzerkia egitea, baizik eta ez baduen bizitzen bere bizia euskaraz eta bere harremanak eta bere inguruneak, ez? Eta uste dut horretatik baduela asko, ez? Behin eta berriz errepikatze du sare sozialetan, ze garaiz zoragarriak Iruin herrian gazte euskalduna eta sortzailea edo sormentzalea izateko, ez da? Nitxunditurik nauka kontuak, inbidiarik sanoena, esan dut oso pozik nago gertatzen ari denarekin, inbidi puntu batekin, ja, daiko zahar, zer demontre bai edadetu esan barra, ez zahar harrapatu gaitulako tamalez, ze une zoragarria. Haizu, honekin guziarekin lotuta, aurrekoan zizelkatuta geratu zitzaidan, ez marmolean, baizik eta meningeetan, jakin aldizkarian irakurri nuen esaldi bat, Alberto Barandiaran, kazetariak izkiriatua, txilmafiaren fenomenoarekin lotua. Eta esaten zuen, hibridazioa, ez dela autoestetiko bat, baizik eta geratzen zaigun, azken aukera. Garaizarrak ezpaitira itzuliko. Iaia, hitzez ari naiz, eta ari ginen Laba elkarteaz, eta ari ginen, edo ari gara,
alako euskainola aldarrikatzen duen taldeaz, euskal kode askorekin, eta euskalduna ez izan da ulertzen ez duzuna. Zer iruditzen zaizu, Albertoren zera hori? Bai, nik partekatzen dut Albertok dioena, eta egiazki ez dut uste agian bide bakarra, bueno, ez dakit bide bakarra den, baina bide nabarmen bat dela realitate bada, ez? Ezin diogu uko egin realitateari eta gure realitate soziolinguistikoa hau da, eta gure euskara bizitzeko moduak ez dira bakarra, baizik eta oso anitzak, ez? Eta iruditzen zait horretan, gauza hibridoek ere leku bat harrapatzeak ezer edo hutsa baino gehiagoa dela, ez? Eta guztiak batuko duela bide luze honetan, ez. Ni oso komplikatu egiten zait. Txilmafia asko gustatzen zait, baina gero betiani bagatoz, ez dakit, berritxarraken bidea ikaragarri mirestu duen belaunaldi batetik, zergatik, bueno, egin duten guztia zoragarria delako, eta gainera dena euskaraz egin dutelako, ez da, gero guztezu Txilmafia do. Txilmafian asko jartzen dugu fokoa, baina izaroz mintza gintezke, esan dut bere belaunaldiko artistarik distiratxuena, niri ikaragarri gustatzen zait, baina kasu, azken diskoan gutxiengo dira euskarazko kantuak. Bertsioak dira, eta ez bai osongi, baina gutxiengo dira, horretaz gutxiago hitz egiten da, eta kasu hitzein barko genuke. Gero batzutan ere, hor sorkuntza munduan nahazten zaizkigu ere, ez, ogibidea eta gure nahiak, ez? Eta, bueno, ez dira, Txilmafia izarok ere espainolez kantatzen du euskaraz, eta beste askok, ez? Baina, bueno, nire ustez, ahalbidetu duela euskarak terreno batzuk konkistatzea, agian beste modu batez konkistatuko ez lituzkenak, ez? Eta behintzat, errealitate bada, eta nik uste dut aintzat hartu behar dugula, eta begiratu, ez? Zer ematen duen eta zer eskaintzen duen horrek. Ederki, badakigu oso lanpetuta zabiltzala, estalkeatu ditugulako zure sare sozialak eta ikusi dugulako eresian osongi funtzionatzen ari dela, beraz, mila esker guretzako tartea egiteagatik eta zorte hon. Eskerrik asko zuei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txak!